Gaurkoan ikasturte ari hasiera emateko, ba, elkarretaratze zaratatxu bat deitu dugu, euskara gaia badagaraia lelopean, izan ere, ba, bueno, 2019-tik NUPAR hautzen duen egitura legalik ez dago unibertsitatean, euskara limbo batean dagoela erran daiteke, eta bueno, euskara gaia badagaraia leloarekin adierazi nahi duguna, bada errektoradutzari, ba, bueno, euskararen gaia landuko duen egitura legal baten beharra dagoela, euskara zabaltzeko eta euskara behingoz egonkortzeko, ba, bueno, aurrera pausoak behar ditugula, eta horretarako, ba, bueno, gurekin elkarlanean eta unibertsitateko komunitate guztiarekin elkarlanean, ba, euskara plan berri bat edo euskara arautuko duen errektora dutza orde baten beharra dagoela. Eta gero beste alde batetik, gaur hemen elkartu gara ere azaroak 6an burutuko den manifestazioaren berri emateko. Argi dugu NUPeko euskara taldeari dagokiola unibertsitateko euskararen borroka aurrera eramatea, baina argi dugu ere borroka hau ez dela gurea bakarrik, Nafar jendarte guztiaren borroka bat dela, instituzio publiko bat dela NUP, eta hizkuntza eskubideak gaur egun bai guri ba, bueno, urratzen zaizkigula, baina etorkizunean ondorengo belaunaldiak izango direla eskubide urraketa hori jasanen dutenak. Orduan garrantzitsua uste dugu Nafar jendartea, euskalgintza, euskaltzale eta euskaldun guztiak borroka honetara batzera, eta horregatik dei egiten diegu ere azaroaren 6an mobilizazio Iruñan burutuko den mobilizaziora batzera.